A ber, orain, hartu behar dozue, gorria ez dan pieza bat. Gorria ez da izan behar. Hartu beste kolore bat, Jon. Vale. Oso ondo, erakutsi kamarari ze kolore hartu dozuen. Urdina. Horia eta berdea. Vale, itxi hor. Orain, horia ez dena. Vale, orain, egingo dugu horia ez dena. Orain, ipiniko dugu taldeak egingo ditugu. Bai? Koloreka sailkatuko dugu. Koloreka sailkatuko dugu. Badakizue zer dan koloreka sailkatu? Badakizue zer dan koloreka sailkatu? Ba, egingo ditugula multzoak. Badakizue multzoak egiten? Bai. Kolorekin. Hori da, egingo dugu berdea. Berdearekin. Hemen jarriko dugu berdeak. Hemen gorria. Venga, ba, ber. Eta zer kolore gehiago daude? Bai, klaro. Ba, ez, honek berdeak kolore desberdina dira. Beraz, beste multzo bat. Nun ipini behar duzu zor. Bale, multzo desberdinak egingo dugu. Eta gero, kontatuko dugu multzo bakoitzean zenbat elementu dekogu zen. Bai? Bueno. Dekozu, asko? Bai? Bueno, zer, bitartean gauza bat ekarri behar dut, beste gelatik, bai? Erakusteko hemen bideoan, izen dala jarek egin dabena, eta zuek ere egin duzue, ezta? Bai. Bai? Ziztakitzu zer da, Jon? Goria. Bueno, azalduko diet bitartean, hau, bai? Gogoratzen zaten, zelan egiten duen? Bai? Aber bideoa gortzen dan. Zuek egiten duzuen bitartean, nik hau azalduko dut, bale? Agartu da, Jon. Bueno. Bale? Azalduko dut hau apurtxo bat. Hau da, honek dira, beitu, garbantzoak, makarroiak, barkatu. Makarroi edi ez honek. Esan do garbantzuak, zelan nauen ja. Berriro garbantzuak esan bian eban. Makarroiak, forma honetakoak. Honek karakol formakoak. Honek beste makarroi batzuk direla, suge formakoak. Honek dira dirista txuriak. Eta hauek dira beltzak. Eta zer egiten dugu? Trapu bategaz begiak itxi, honek trapuagaz begiak izten dugu, eta honek danak hemen sartzen dugu, ezta, Jon? Gero esmartzen dozu. Eta gero, ikutzen duzu horrela? Eta gero sartzen dozu. Sartzen duzu, ezta? Holan, adibidez. Honek hor, honek bigarrengoan, honek bigarrengoan, honek hirugarrengoan. Hau da azkenekoa. Hori da azkenekoa, holan egin gendun? Bai? Hau da. A ber, azalduzu. Lehenengoa, bigarrena, hirugarrena, laugarrena. Eta honek jarri dut alderantziz orain, ezta? Bai. Eman, hori. Bueno, egin dugu koloreka? Bai, monokitxe hori. A ber. Jauzi da? Bai, ikusta bai. Jauzi da. Zer jauzi da? Urdina. Urdina? Oso ondo. Topatu duzu?
Ze polita geratu den koloreekin, ezta? Oso polita. Eta badakizue kolore batzuk esaten direla multzo berdinekoak direla? Ba, dauz kolore batzuk... Amata da! Baina grabatzen du, lasa. Vale. Dauz kolore batzuk esaten dute familia berekoak direla. Vale. Bai? Oin, zergaitik dira familia berekoak? Dira kolore berdinekoak. Ba, ez dakit oso ondo egia zan, begiratu behar dut. Dira zelen agertzen zaren. Bai, hori da beste gauza bat. Orduan, ikusten duzue hau liburua, askotan erabiltzen dugu, ezta? Matizena. Ze gustatzen jaku, asko! Agatxan. Agur nagore. Vale. Hemen kamaran, hori da, horra gertzen da eguzki bat koloreekin bezala, ezta? Da familia berekoak esaten dira direla. Eta barruan bihotz bat bezala. Bai, ikusiko dugu hemen dauzenak ondoan, ze kolore diren, eta saiatuko gara honek ere ondoan jartzen hemen bezala, errubera honetan bezala, bai? Saiatuko gara, bai? Bale, a ber, ikusiko dugu. Ez da eusten ondo hau, Jon, holan, piniko dugu, bueno, nik esango ditut koloreak, hemen kamaran erakutsiko dugu, ikusteko. Gauza hemen gauza. Bai, karo, eskau liburua da horrela, da oso polita. Bai, beste kuadroa da Matizena. Zer guri Matiz gustatzen jaku asko, behitu azalduko diet hau liburua zer dan, eta da, erderaz da, baina bueno, guk erabiltzen dugu azaltzeko apur bat, ba, Matizek egiten zuela kuadroak, hasi izan egiten kuadroak, margotzen kolore desberdinekin. Hau da, mendiak margotzen zituen arrosak, itsasoak, moreak. Hori jo ikusi duten. Ikusi dozu, ezta? Eta gu ere saiatzen gara gauza berdinak egiten, ezta? Eta hau liburua da apurtxo bat, bere bizitza eta bere kuadroak agertzen dira, bai? Ikusten dozu ezelako koloretsuak beti, eta hau da, kuadrorik famosue da. Ikusten duzue ze kolore dauzen bata bestearen ondoan? Urdina, berdea, eta ba, kolore honekin margotzen badozue beti? Urdina, berdea eta laranja modukoa? Ematen dau? Bai, bueno, ematen dau, mugitzen dauzela benetan. Ze koloreak egiten dira, bai? Bueno, hurrengoan egingo dugu koloreekin zerbait. Bai? Orain saiatuko gara, gure koloreak hemen agertzen da, ostadar moduko honetan jartzen, bai? Nik piniko dut ostadarra horrela? Ostadarra du, bueno, ez da ostadarra, baina, bueno. Eta saiatuko gara, hemen ipiniko dut horrela, berdin egiten, bai? Nondik hasiko gara? Nondik hasiko zara? Horitik? Venga, ba, ipiniko dugu horia, zelan jarriko dugu horia, a ber. Bueno. Horiak ipiniko dugu zorduen hemen gitxi gora bera, ezta? Bueno, hor ipiniko dugu horiak. Horiaren ondoan, alde honetan, ze kolore dago? Laranja. Ba, ipiniko duzue? Hortxe? Eta bestaldean? Hori da, dau bestaldean. Hemen, Jon. Hortxe. Oso ondo. Pini hor? Fenomeno. Eta beste berdeak gabe. Hori da, Jon, oso ondo. Honek, berde klaritu honek, beste aldean. Ikusten? Jonek esaten da bengoa. Oso ondo honek. Eta hau. Oso ondo, Jon. Fenomeno sabiz. Lateralidadearekin. Fenomeno. A ber. Bastakit. A ber, ipini berdearen ondoan beste... Eta urdina Hori da, ipini hori. Hemen urdina. Gerturatuko dugu lapurtxo bat bezala egiten. Gero urdina doa. Bai, ze hau kolore hau ez dekogu. Ez? Hau kolorea da pixkat berde eta urdinaren ortean, ez da? Ez dekogu. Hau ere ez dekogu, morea ere ez dekogu, ez da? Ez, la rosa bai. La rosa. Bai, piniko dugu, non ipiniko dugu? Marroia ez. Marroia ez dekogu. Bueno, orduan egingo dugu. Beitu, la rosa jartzen dugu, hemen? Eta gero honek biak zelan jarriko ditu. Horrela ipiniko dugu, zelan. Orduen, beitu. Esan gehike, gorrian nun ipini duzu, Sander? Hemen, Eta ordoaz, a ber,
Non dagoen? Han, Hemen da, ezta? gorria. Gorria doa labenjaren ondoan. Oso ondo. Ui, ze politxen dugun! Ze politxa geratu da! Eta, hausi dugu erdian. Vale. Zoriri batean. Vale. Eta holandia horren moduan. Vale. Ikusiko dugu, Bai. erdiko borobila bezala. Oso polita! Ez dira... Ez, baina ekinean dugu hemen, bale? Ze horrein egin dizuet gauza bat azaldu. Zer. Beitu, koloreak ere naiz... Zer da? Horentxe, koloreak ere naiz desberdinak izan, familia berekoak izan aldira. Ba. Eta honek egingo dute familia bat, honek egiten dute beste familia bat, eta honek egin aldute beste familia. Holan. Bueno, ikusiko dugu Eta honek holan ez. koloreena ikusiko dugu hurrengoan familiakin zelan egin, bale? Nekin holan, eta nik holan. Bale.